da bakarrik kanpoan gelditzen den edo puxkatzen duen ipuin bakarra, bada baita ere beste bat norbere buruaz beste egiten duen pertsona batena, eta bukaeraren badago esne opilaren inguruan laburbiltzen den ipuin bat. Nik uste dut hiru hauek direla behar bada ari argumentaletik edo gehien aldentzen direnak. Azkenaren kasuan nahi nuen, azken aurreko ipuina gogor xamarra zenez, nahi nuen bukatu alako zapore hon batekin edo lehundu nahian liburua. Norbere bere buruaz beste egiten duenaren kasuan, umore beltz puntua sartu nahi izan nion, apurtzeko. Ez izua horrena zer da bera, egoak ipuinean, bai. Eta etakidearen kasuan, nire helburuetariko bat bazan ipuinetan, noizbenka edo sarritan gogorrak zaizkigun gaiak jorratzea. Eta etakidena bada gogorra, baina baita ere tabua izan dena eta erantzunik ematen jakinez eguna urte askotan. Eta orduan, behundu nahi izan nuen, haurtzarora joandako ideia horrekin, ume ikuspegi bat emanez, eta hain gogorra da egoera bati, erantzun ireki bat ematen, azkenean ipuin guztiak nahiko irekian ixten dira. Eta, nik uste dut ipuin horrekin lortu dudala tabu edo isilian utzitako ideia askori erantzun bat behintzat ematen. Esan dute hori, ez naiz behiatokira hurbilduko hasten da ipuin hori. Ez dut besteen artean gailendu nahi, bakarrik hori esan, ze bildumaren hildoa libura trenean irakurrita behintzat, hori ere importantea da, non irakurtzen diren liburuan, da jaio, haurtzaroa, gero harremanak datoz, bikoteak asko dago, bikoteena, etxea erostea, edo eskontzea, etxea erostea, umeak ekartea edo egitea, gurasoen sartzea, gurasoen eriotza, eta guzti hau. Beti ere klase edo gizarte multzo nahiko jakin baten barruan, hori esan nahi dut, eta luzeena behar bada, eta hildo honetan, eskaileretan izenekoa da, hain zuzen ere, esan duzun gogorkeria horretara datorrena, eta behar bada mamua, ipuin honetan, esaldi honetan laburtzen da. Bere burua beti ezetz esaten ezagutu baitu. Orduan sortzen da mamu hori gure buruarekiko apostua edo lehia, eta horrek noraino eramango gaituen. Eta hemen sartu zara mundu behar bada bortzasko ez dakit. Nik liburuarekin hasi aurretik, beti ere eta ipuin bildumekin beti gauza bera egin dut. Kezka bat sortzen zait eta kezka hori aztertzen saiatzen naiz. Sakontzen ditut izugarri, eta variable guztiek ikusten ditut, bai? Zergatik sortzen zaizkigun mamuak, nondik sortzen zaizkigun, denok ditugun horiek, denontzako berdinak ote diren, momentu berean sortzen zaizkigun, azterketa guzti hori eginda, ezta? Eta ipuin horretan, ipuin horrekin hasi aurretik nahi nuen esan, bi erantzun aurkitzera heldu nintzela, alde batetik, mamuak sortzen zaizkigula beldur baten ondorioz, bai? Eta behin mamua sortzen danean, mamu horrek usten digula halako egonezina alde batetik kudeatu dezakeguna, nahi deguna edo ez, baina beste batetik ziurtasun gabezia ikaragarria. Eta hori izan da batez ere liburuan landu nahi izan dudan gaia. Horregatik daude belaunaldi ezberdinetako pertsonaiak, bai? Eta belaunaldi bakoitzean mamu bera izan da ere zer nolako eragina duen guregan erakustea. Hori izan da nire helburua. Eta ipuin horretan, da neska gazte bat, baina mamu batekin ja bazetorren, bai? Tratu txarren ingurukoa izan litekena, nahiz eta ez da esplizitatzen, bai? Eta orduan, azkenean bukatzen da bortxazko egoera batean.
baina niretzat retoa zen, nahi nuen bortxaketa bat paperera eramatea, baina etzan aktua importantena, baizik eta bortxaketaren ondoren emakumearengan geratzen den ziurtasun gabezia hori berak nola sentitzen duen, nola somatzen duen eta nola erantzuten dion, edo nola erantzun asmo dion, zeren eta irekita gelditzen da. Orduan hor pixka bat 3 gauza edo landu dira ipuin horretan.